Gaurko egunez, e, duela hogeita marrute, Euskal Autonomi Erkidegoko Euskararen legea onartua izan zen. Gaurko egunez, hau betez, diskurso ofizialetan, Euskarak urte hauetan egin duen bidea goraipatuko da. Baina, egungo errealitateak bestelako arpegia erakusten digu. Euskara normalizaziotik urruti dago, eta egun oraindik arriskuan dago. Ez dugu ukatuko, azken urteetan lan handia egin dugula denon artean. Erakunde publikoek eta euskararen gizarte erakundeek eta euskaltzaleek lan eskerga egin dute azken hamarkadetan. Galbidean zegoen hizkuntza bat amildegitik atera dugu. Gaur egun euskarak sekula bereak izan ez dituen esparruak euskuratu ditu. Transmisioa bermatuta dago. Kulturprodukzioa egonkortu egin da, baina errealitatea egoskorra da. Osasuntxu egotetik urrun gaude, eta azken hiru markadatan garatutako hizkuntza politika berdinekin jarraituz gero, Euskara ez da normalizatuko. Azken datuen arabera, Euskal Herritarrok, Euskal Herritarron euneko larogeita lauak, erderaz, gaztelania edo frantsesa du hizkuntza nagusi edo bakarra. UNESCOk euneko hogeita mairutik behera berako erabilera duten hizkuntzak galtzeko arriskuan daudela adierazi zuen. Gipuzkoarren ehuneko hogeita hemeretziak erabiltzen du euskara. Bizkaian ehuneko hamabi koma zorziak. Araban ehuneko lau koma hiruak. Nafarroan ehuneko bost koma bostak, eta Ipar Euskal Herrian ehuneko bederatzi koma seiak. Gipuzkoak enduta, beraz, UNESCO finkatutako marra gorriaren oso azpitik erabilera du gure hizkuntzak eta horrek galtzeko arriskuan jartzen du. Datu horiek argi erakusten digute orain orain arteko hizkuntza politiken garapenak ez duela balio izan euskaldun elean hitzez osatutako Euskal Herri euskalduna berreskuratzeko. Bere garapena erakundeetako ordezkarien borondatearen araberakoa izan da eta kasu gehienetan intentsitate gutxiko politikak izan dira. Euskararen garapenak behar dituen minimoen azpitikoa. Eta oro har, euskararen egoera minorizatuak hitu egiten ditu ahalegin normalizagarri horiek. Oztopoak bultzada baino handiagoak izaten direlako. EH Bilduk hizkuntza politika eraginkorragoa bultzatu nahi du euskara Euskal Herritarron hizkuntza normalizatua izan dadin. Horretarako beharrezkoa da hizkuntza politika berria lehentasunezkoa eta burujabea bideratzea, eta Euskarari estatus juridiko egokia ematea. Eta nonabide horretan, hau da, izkuntz politika garatzeko eta Euskarari estatus juridiko berria emateari begira, Euskararen akordio nazionala adosteko proposamena luzatzen dugu. Euskara, Euskal Herri osoan, ofiziala izateko helburuarekin. Sentzu horretan, beharrezkoa deritzogu hizkuntz politika berriak indarrean ipintzea, euskara eta euskararen erabilera lehen esten duena, gure jendarteko esparru guztietan. Honakoa litzateke, administrazioan hizkuntza normalizazioan aurrera egiteko EH Bilduk planteatzen duena. Udal foru eta administrazio orokorrak, eskuntza, osasungintza, polizia, estatuaren administrazioa eta justizia euskalduntzea, lan mundua merkataritza eta berrikuntza sistema euskalduntzea, arnazgune udalerri eta espazio, espazio sozial euskaldunetan euskararen ofizialtasuna, bakarra praktikan abiaraztea. EITB euskararen normalizazioaren zerbitzuan jartzea eta euskarazko komunikazio esparruan irankortasuna sustatu eta eraldatzea. Helduen euskalduntze alfabetatzearen esparrua berrantolatzea eta doakotasuna lortzea. Aizialdia eta kirola euskalduntzeko neurriak hartzea. Hezkuntza sistema euskaldun eleanitzak lortzea albidetuko duen murgiltze eredu bakarra mailakatuki abian jartzea. Zero urtetik hasita unibertsitate Herri gogoa indartzea. Bide horretan, legeak euskaldun orori Euskal Herri osoan aitor diezaion non nahi euskaraz hartatua izateko eta euskara erabiltzeko eskubidea bermatuko dio. Azkenik, abenduaren batean, kontseiluak Donostiako deituriko manifestazioarekin bat egin nahi du EH Bilduk. Eta herritarrei dei egiten diegu mobilitzazioan parte hartzeko.